Fisioterapia eta musika. Trompeta jotzen duzu Louis Armstrongek bezala? Harmonikarekin krak bat zara? Edo bateria jotzen duzu Led Zeppelinen antzera? Bada, musika zure pasioa bada, kontu zibili lesioekin. Zurezko haize tresnekin, kasu egin besaurre eta eskumuturrei. Izan ere, ordu asko ematen baduzu musika jotzen, gainkarga daitezke. Klarinetea edo oboea bezalako pisu ertaineko tresnekin, oinaze nagusia eskuineko eskuaren lehen atzean izaten da. Tresnaren pisua jasaten duelako eta gihar uzkurtze mantendua jasan dezakeelako. Patologia arrunta da nerbio atrapamendu sindromea, zura arteko atzeko nerbioarena alegia, eta oso mingarria izaten da. Flauta jotzaile askok kerbainen tendosinobitia jasaten dute, atz lodiaren muskuluetan oinaze handia sortzen duen tendoiaren antura. Atz kolpekaria, flexioan trabatua ere, askotan suertatzen da. Beraz, kasu! Metalezko haize tresnekin, sufritzen duena, espainen muskulatura izaten da. Satkomen sindromeak zonalde honen aragi etena eragiten du, eta baita masaileko artikulazioko arazoak ere. Beraz, kontu zibili! Perkusiozko tresnek lepoa, bizkarrezurra eta gerri eskapularra mindu ditzakete, baina beso eta beso aurreko muskulaturek ere sufritu dezakete mugimendu errepikakor eta inpaktuzkoekin. Kontuz eskumuturreko bihurdurekin. Gaitz hauek guztiak prebenitzeko, gogoan izan. Zonalde sentikor hauek behar bezala berotu saio bakoitzaren aurretik. Bukatzen duzunean, tenkatu. Alde ergonomikoak zaindu. Garaiera, tresna jartzeko distantziak eta abar. Zure jarrera zaindu eta okerra bada, jakina, zuzendu. Ariketa aerobikoak eta indartze fisikoa ekarriko dutenak egin, lan ordu luzeak hobeki jasateko. Eta, jakina, ez ahaztu, fisioterapeutak zure laguniko berenak direla gaitz hauek prebenitu zein gainditzeko. Joan zaitez haiengana, ahalik eta lasterren.